Udara iritsi da eta udalekuk hemen dira. Oiartzungo udalak bi udaleku antolatzen du, batetik udaleku irekia azkagu eta bestetik Mugaldeko udalekuak. Biletan, aisialdian oinarri hezitzaileak bultzatzen dira eta horretaz aparte euskal kultura, euskal herria jartzen dira balorian. Udalekoak 3-12 urte bitarteko haurrentzako prestatua daude, ulertzen dugu aisialdia hezitzailea eta hola antolatzen ditugu feminismoan oinarrituz, aniztasunean, kulturartekotasunean eta beste hainbat baloretan. Euskara zeharlerro izaten da, baina urteen ikusilik euskararen egoera bai Euskal Herrian eta bai Oiartzunen, euskara gaitzat hartu dugu. Mugaldeko udalekuak 14 eta 15 urte bitarteko gaztetxoentzat antolatzen diren udaleku ibiltariak dira eta Txurtxurrekin elkarlanean Sarako, Urruñako eta Bortziretako udalakin batean antolatzen dugu. Helburun hartin dazkagu euskarazko aisialdia indartzea, mugan alde bateko eta besteko gazten arteko harremanak ere estutzea eta bizi diren tokiko euskalkia, kultura eta ezagutzea. Oiartzungo udalak aisialdi euskalduna eta hezitzailea bultzatzen du eta gaur egungo era zein den ikusita indartzen jarraitzeko asmoa du.